Ongi etorriak Dia Gipuzkoako irakaskuntza eskolara. Buxadura bat, maiztasun erlatiboarekin gerta daitekeen egoera bat da, eta ondorio larriak izan ditzake, egoki jokatzen ez bada. Norbaiti arnasbidea itxi zaienaren zeinu argia, lepoa eskuekin inguratzea da. Zure ondoko norbaiti pasazkero, jakingo al zenuke zer egin? Bideo honetan nola jokatu erakutsiko dizugu, eta horrela, buxadura duen pertsonaren bizitza nola salbatu. Lehenik eta behin, argi utzi behar da, ez dela beti gauza bera egin behar. Biktima motaren eta bere egoeraren arabera maniobra bat edo beste egin beharko da. Pertsonak ez duela egin badezake buxadura partziala dela esan nahi du, eta ondorioz airea biriketara igarritzen da. Kasu hauetan, pertsonak ez duela egin dezan utzi behar da, bere ondotik joan gabe. Ez duela objektu bat arnasbidetik botatzeko erarik onena da. Buxadura ez bada konpontzen, bat, bira deitu behar da. Inoiz ez da bizkarrean jo behar. Pertsonak ezin badu ez dulik egin, arnasbidea erabat oztopatuta dagoela esan nahi du, eta objektu arrotza ateratzen lagundu beharko litzaioke. Egoera hau oso larria da, garunak ez duelako oxigenori jasoko, eta 3 edo 4 minututan atzedezinak diren lesioak jasan ditzake, eta heriotza sort dezake. Ezerrekin hasi baino lehen, larrialde sistema aktibatu behar da, bat bira deituz. Pertsona oraindik konortearekin dagoenean, 5 talka sendo eman behar dira bizkarrean, baina aurreraka makurtuz, eta beste eskuarekin aurretik eutsiz. Talkak eskuaren orpoarekin eman behar dira. Talkak 2 omoplatoen artean eman behar dira. Ondoren, sabelaldeko konpresioak edo Heimlich maniobra egingo da. Honetarako, biktimaren atzean jarri behar da, aurreraka makurtarazi eta besarkatu, besoak bere besoen azpitik pasaz. Ondoren, esku bat ixten da, eta atzlodia kumaeran sabelaldearen kontra jarri, txilborraren gainetik eta bularrezurraren azpitik. Beste eskuak lehendabizikoa utziko du, eta goraka eta barruraka bultzatuko du, era azkarrenean eta talka bakarrean. Objektua ez bada ateratzen, 5 aldiz errepikatu beharko da. Heimlich maniobra biktima eserita dagoela ere egin daiteke, irudian ikusi daitekeen bezala. Bizkarreko 5 talkak sabeleko 5 konpresioekin txandakatzen jarraitu behar da, objektua atera edo biktimak konortea galdu arte. Biktimak ez duela egiten badu, edo nahiz ez dulik ez egin, konortea duenean zer egin ikusi dugu. Pertsona konortea galduko balu, egin beharko litzakeena ikusiko dugu orain. Lurrean etzan eta aurretik egiten ez bada, bat bira deitu. Ondoren, bihotz biriken suspertzea egiten hasiko da, bularraldeko 30 konpresio eta 2 aireztatze txandakatuz. Aurretan, 15 konpresio eta 2 aireztatze egin beharko dira. Urte bat baino helduagoetan, konpresioak esku bakarrarekin egin beharko dira. Edoskitzaileetan aldiz, 2 atzekin bakarrik egin beharko dira. Aireztapenak egin baino lehen, aho barruan begiratu beharko da beti. Eta objektua ikusten badugu eta har badezakegu, atzekin aterako dugu. Azkenik, azpimarratu behar da, 3 egoera hauetan, nahiz eta biktimak konortea izan, Heimlich maniobra ez dela egin behar. Haurdun dauden emakumeak, pertsona oso lodiak, urte bat baino txikiagoko haurrak edo edoskitzaileak. Kasu hauetan, sabeleko konpresioak egin beharrean, bularraldeko konpresioak egingo dira. Bizkarreko 5 talkak toraxeko 5 konpresioekin txandakatuko dira. Pertsona bati arnasbidea oztopatzen zaionean egin daitezken maniobra desberdinak ikusi dituzue. Beti ezenez prozedura bera jarraitu behar, laburpen bat egingo dizuet. Pertsonak ez duela egin badezake jarrai dezan animatu behar zaio, eta inoiz ez bizkarrean talkarik jo. Pertsonak ezin modu ez dulik egin, bizkarreko 5 talkak sabelaldeko 5 konpresioekin txandakatuko dira. Haurdun dagoen emakumea, pertsona lodia edo edoskitzailea edo konorterik gabeko pertsona bada, toraxeko konpresioak egingo dira. Pertsona konorterik gabe badago, bihotz biriken suspertzea egingo da, baina aireztapenak egin baino lehen, aho barruan begiratu behar da eta objektua eskura badago, atera. Hau izan da guztia. Gogoratu, berehalako eta eraginkor diren lehen sorospenak biziak salba ditzaketela.
Ikasten jarraitu nahi baduzu, jarri gurekin harremanetan. Hurrengo bide arte.